Laurentzi Iturriaren da nire izena, Aiako herrian bizi naiz, eta Aiako herria definitzeko nik uste txikitasunean handi den herri bat dela. Niretzako Aia ardatza da, ez? Nire bizitzaren ardatzetako bat. Aian jaio nintzen, Aian bizi naiz eta Aian egiten dut lan. Ni Aiak transmititzen egitena da ilusioa. Lanak egiteko ilusioa, herri txiki hauetan ilusioz eta gogoz jokatzen ez baduzu, ez dago zer eginik. Aian goiz polit bat eta arratsale polit bat izan daiteke, goizean pagoetatik, gobernio txikitik, buelta txiki bat egin, etorri eta erosketa batzuk egin, ondoren pote pare bat hartu Aiako tabernetan eta arratsaldean piztina. Nik aldeen guztietan herrian kontsumitzen dut. Zergaitik, herrian kontsumitzeak azkenean herriako bertan uste duelako dirua eta bertan dirua guztiak esan nahi du hobekuntzak eta berrikuntza datoztila eta lanpostu baten bestere igual bai. Gure kooperatibak, lur kooperatibak 100 urte betetzen ditula eta bertan sortutako, herritarrek sortutako kooperatiba da eta gehien bat herritarrentzat sortutakoa eta hauei balio eman behar zaie. Kolore batekin definituko nuke berdea. Aiako komertzioak eta ostalagitzak inguruan dauke bere basea edo esan dezagun da ingurua hemen berdea da. Eta sentsazio bat nik uste gertutasuna eta goxotasuna izango liakela. Gure dena zaindu behar duela garbi dago. Hemen hori da herri txiki hauen eta inguruaren funtsa, bertakoa zaintza eta betakoa babestea. Ez dauka beste zentzurik. Askotan hitz egiten dugu kanpoko lekuak oso politiak eta nik uste bertan kalidade eta kantidadeak eta nahiko dauzkaula eta balioik jarri behar diela mahai gainean eta hortik tira behar dela. Eta aipatzeko da baita gu eta gure inguruan, Sagredo Txoria, Zumaia, daukagun edertasuna eta bagiedadea, mendia, playa, así que nik uste gure aukera horrela kostak izan behar duela.